eta gertatzen. Ezak lotxatuta baina ikusteko dutela. Kontuan eduki guzti hauek ikasleak direla eta asko aurten hasitako ikasleak direla. Beraz, pazientzia eta txalo zaparra da izugarria entzako. Eta bestalde, beti esatzen dena kontzertua baino lehenago, mugikorreik ikutu bestela deskonzentratzea eta segitu aktibitu batekin ere deskonzentratzen baldin baia eta mugikorrak sonatzen hasten baldin baia gehiago. Beraz, eskerrik horizuek mugikorrak eta itzali eta soilik jarriko bazen. Eta alarma da, bai, hori. Eskerrik asko eta espero dut gustatzea kontzertua. Eta mila esker, lehenik egintzarekin egiten harrera batekan, eta egin dugu egintza, kultura egin dugu egin. Lehenik txalo berbat.
Ziteko nezina moitu, Kotako mara.